herrialdeko kide eta militante guztioi. Labeko kideutzat, nazioarteko langile mugimenduarentzat bezala, maiatzaren lehena, borrokaren balioa azpimarratzen duen eguna dugu. Aldarrikapen eta elkartasun eguna dugu. Horregatik, lehenik eta behin, elkartasun mezua luzatu nahi diegu, beren herrietako askapenerako borrokan diren langileei, Estatu Batuek babesten duten neoliberalismoari aurre egiten ari direnei, beren nazio eskubideen alde borrokan ari diren guztiei. Gora munduko langileria! Gora! Aurtengo maiatzaren lehenengoa, abagune ekonomiko oso berezian heldu da. Langileok sortu ez dugun mundu mailako krisi ekonomikoan murgilduta gaude. Eta gainera, botere ekonomikoek krisi hori langileok ordaindu dezagun nahi dute. Hego Euskal Herrian 151.000 kide langabezian daude. Horietatik 10% gizonezkoak eta 11% emakumeak dira. Gipuzkoan, 2009ko martxoan, 36.357 pertsona langabezian daude. Honek, 10,54% langabezi tasa suposatzen du. Euskal Herrian, enplegu erregulazio espedienteek 20.000 langileengan du eragina. 2009ko martxoan, Gipuzkoan, 89 espediente onartu dira. Honek, 2.771 langile kaltetu ditu. Lab sindikatuak, testuinguru honetan sindikalismo erasokorra are premiazkoa dela argi dauka. Euskal langileriak ezin ditu patronalaren txantajeak onartu. Azken urteetan patronalak bere patrikak ederki bete dituenean. Horregatik, Euskal Herriko gehiengo sindikalak greba orokorra deitu dugu maiatzaren 21erako. Krisiari erantzun orokor, sendo eta bateratua emateko. Greba krisiaren erantzulei eta krisiaren ondorioen aurrean hartzen ari diren neurriei Euskal Herriak emango dion erantzun nagusia izango dugu. Beraz, goazen erantzutera, baita aldaketa aldarrikatzera ere. Euskal Herriko langileok aldaketa politiko eta soziala beharrezkoa daukagu. Eta greba orokor honek eszenatoki berri hori irekitzea ahalbideratu behar digulako. Honi buruz zabalago hitz egiteko jarraian daukagu gurekin Ainhoa Txaide, Labeko idazkari nagusia.